Begira, luzaro pentsatu da, euskara etzela beste hizkuntza batzuk bezain sexista. Ez dakit hau inoiz entzun duzuen. Gaztelaniarekin konparatuta, garai batean sailkapenak egiten ziren rankinak, zeintzuk ziren sexistagoak, zeintzuk ez horren beste, gaztelania oso altu zegoen, ranking horretan, super sexista zelakoan. Euskara berriz agertzen zen, ez oso sexista moduan, ezta? Gaur horrelako, ez dakit, klasifikazioak utzi dira, ez daukate funtsik, zientifikorik ez behintzat, eta beste hausnarketa batzutan murgildu gara, ezta? Azalduko dut, labur egingo dut sarrera bat, eta esango dizuet, zuek dakizuena. Euskara ez dela genero hizkuntza bat. Eta badakigu beste batzuk hizkuntza erromanikoak, ezagutzen ditugun hizkuntza erromanikoak badirela, eta hor izenak, sustantiboak sailkatzen direla, femeninoa, maskulinoa, eta morfemak daude, niño, niña, eta gainera gertatzen da hizkuntza erromanikoetan maskulinoak bi erabilera dituela, bat espezifikoa, eta esaten badut el niño del segundo da bigarren pisuko mutila, eta esaten badut los derechos del niño ulertzen da emakumeak ere sartuta daudela, naiz eta hori eztabaidan dagoen momentu honetan. Hori guztia euskaran ez da gertatzen. Sustantiboak, izenak ez ditugu sailkatzen, ez daukate sailkapen hori, eta euskeraz maskulinoa ez da orokorra. Eta hori horrela esango dut, maskulinoak ez duela gaztelaniaz izan dezakeo funtzio orokor hori, generikoa edo orokorra, baina ere ikusiko du gauzak gertatzen direla. Baina euskaran ere badago generoa. Ez dago morfema horretan, o a, edo antzeko morfemetan, beste leku batzuetan dago, eta hor ikusten hor zer gertatzen den. Agertzen denean generoa zer gertatzen den. Batzutan pentsatu da, genero hizkuntzak sexistagoak direla, besteak baino, ez da? Esan dugu euskara ez dela genero hizkuntza, eta euskara bezala beste batzuk daude, mongoliera, suomiera, ingelesa bera, ezta? Eta horrela badirudi, batzuk aukera gehiago daukatela sexistak izateko beste batzuk baino. Baina, orain, adostasun batera heldu gara nonbait, eta esaten dugu, honetaz arduratzen garenok, hizkuntzak ez direla sexistak edo ez sexistak. Erabilerak direla sexistak. Eta esaten dugu, halaber, hizkuntzen erabilerak gizartearen isla direla. Hor PowerPointean ikusten dituzue hitz horiek, hijitoa, neska. Begira gure hizkuntzan eta beste batzuetan hitz horiek irainak dira. Hijitoak ez direnentzat, emakumeak ez direnentzat. Eta horrek hitz egiten du gure gizarteaz hitz egiten du, non hijitoek eta emakumeek balio gutxiago daukaten, paioek eta gizonek baino. Eta posible da euskeraz ere erabiltzea gaztelaniaz bezala eta hainbat hizkuntzatan bezala irain moduan. Baina hizkuntzak ez gaitu behartzen hitz horiek horrela erabiltzea. Posible da erabilera horiek badaude gure hizkuntzan, baina ez gaude behartuta. Beste aukera batzuk izan ditzakegu, ezta? Eta hala ere, badakigu hizkuntzen erabilerek hiztunen ezagutzak eta usteak egituratzen dituzte, eta nik adibidez, hijito hitza eta neska hitza irain moduan erabiltzen baditut, ari naiz ziurazki mundu ikuskera bat garraiatzen nire hitzen bidez.
Eta nire ikasleek edo nire seme-alabek entzuten banaute horrela hitz egiten, horrelako erabilerak egiten, haiek ere ari dira eskuratzen mundu ikuskera bat. Erabilerek, badaukate, ez dira neutroak, ez? Eta sarrera labur honetan, esango dut soilik euskaldunok elebiduna garela ondo dakigunez, eta bi sistema linguistiko ditugula burmuin bakar batean, momentu oro elkarrekintzan. Eta horrek ondorioak badauzka, eta hori ikusiko dugu, hori ere ikusiko dugu. Bueno, joago gara aztertzen, non agertzen den euskeraz generoa eta ze gertatzen den. Eta fenomenoak daude lotuta, ikusiko ditugun fenomenoak bi dimentsio hauekin fenomenoa izango dute lotura sexismoarekin eta androzentrismoarekin. Oso azkar esango dut, sexismoa ulertuko dugula emakumeak gaitzestearekin, ezta? Emakumeak gaitzestea. Eta androzentrismoa, hitzak berak esaten duen bezala, gizonak neurritzat hartzea, ardatzat hartzea. Oso lotuta daude, baina batzutan gai izango gara bereizteko. Eta adibide batzuk jarriko ditut. Posible izango da oraindik entzutea gure kaleetan mutilak futbolean aritzen direnean norbait pasatzen dela eta esaten diela adibidez. Baina ze txarrak zareten, nesken antzera jokatzen duzue, neskak diru izue. Posible da hau entzutea, gaztelaniaz, euskeraz, nik esan nuke baietz. Sexismoa edo androzentrismoa. Sexismoa ziurazki ez, horrela zaikatu dezakegu. Begiratu bigarrena. Bigarren pisuko bizilagun berria eta bere emaztea etorri dira saludatzera. Zelako atseginak. Eta ez dira bi emakume, dira gizon bat eta emakume bat. Zeo zer nabaritzen da hemen? Bai, ez da? Eta esan dezakegu androzentrismoa nabaritzen dugula hemen gizona ardatza dela? Nik ere gehiago esango nuke, testu inguru honetan, fokoa daukagu jarrita fenomeno hauetan, baina nik esango nuke horrelako erabilerak ohikoak direla eta ez garela konturatzen. Hau entzutea kanpoan, horrek ez digu arreta deitzen. Bigarren pisuko bizilagun berri eta bere emaztea etorri dira. Etorri dira biak elkarrekin, baina dira gizona eta bere emaztea. Urrengo adibidea, horrelako foro batean esan zuen pertsona bat, interesante iruditu zitzaidan, ez? Andraize, zer da Andraize, Bizkaiko kostaldean dagoen haize baten izena. Beste modu batzu deitzeko ego haizea, emakume haizea, ero haizea. Zibitzen zaizue, ero haizeari Andraize deitzea? Izango da inozentea? Bueno, dana ezin dugu ikusi, hau gustatzen zait pilo bat, ez dago euskeraz, baina euskerara ekarriko bagenu, ondorioa berdina izango litzateke. Begira da, Claude Lévi-Strauss antropologoaren paragrafo bat, bera egon zen garai batean Amazonian eta bororoekin lan egin zuen, eta bere liburu batean begira ze jasotzen duen, eta irakurri berak idatzi zuen frantsesez, nik irakurriko dut gaztelaniaz. Itzulita dagoelako gaztelaniara. El pueblo entero partió al día siguiente en una treintena de piraguas, dejándonos solos con las mujeres y los niños en las casas abandonadas. Zirutzen zaizue, potentea, ez da? Nik, lan erdia egin dut, beltzingoz jarri ditu dalako, bakoak, ez? Baina, interesgarria da, igorlea ez delako edozein, da prestigio, ondo irabazitako prestigioa daukan, antropologo bat, eta bera ez da gauza izan,
bere gizarteko androzentrismotik apur bat aldentzeko, ez? Eta ikusten dugu, populazioaren erdia baino gehiago gelditu dela herrian, emakume guztiak eta ume guztiak, eta hala ere, berak esaten du, gizonak joan direlako el pueblo entero partio, eta gelditu dira bakarrik, ez? Abandonatutako etxeetan. Eta, klaro, honek zerpentsatu ematen digu, ez? Bere ikerketen kalitatearen inguruan, ez da? Bere analiziek ze kalitate daukaten, ez bakarrik arkeologian, ez? Gure gizartearen parametroetatik ezin bagara, parametro horiek ezin baitu distantzia apur batekin ikusi. Bueno, androzentrismoa ikusten dugu, hemen, ziko gara ikusten non aurkitzen dugun generoa euskeraz eta ze gertatzen den, eta lehenengo alderdia hau izan daiteke, ez? Gitanoa, bai? Generoa ditzean. Dakizuenez, iztunak solaskidearen generoa kontuan hartuta, aditzean marka desberdina uzten du generoaren arabera. Eta hor daude adibideak, ez? Hauek izan daitezke karteletan, kanpainak egiteko karteletan agertzen ziren leloak, esaldiak, ez? Erretzeari utzi iezaion emakume bat inoka, erretzeari utzi iezaiok gizon bati toka. Baina, klaro, ze gertatzen da kartelekin? Ze gertatzen da solaskidea plurala, mistoa edo ez ezaguna denean. Ez dakizue, ze gertatzen den? Ez dakizuen. Badakizu, ez da? Zer da? Maskulinoa erabiltzen dela. Eta orduan kartelak lehenengo hiru adibideak datoz karteletatik. Erretzeari utzi iezaiok gertutasuna bilatu nahi duen kanpaina hori, ez? Kirola gustatzen zaik, etorri gurekin praktikatzera. Edo ekarezak ire proposamena. Baina horrelako esaldiak ez dira bakarrik karteletan agertzen, ez dira bakarrik. Gogorarazten dizuet, esan dugula, euskeraz maskulinoa ez dela orokorra. Gaztelaniaren inguruan eztabaidatu dezakegu, ez da gaur horretarako eguna, baina euskaran ez, maskulinoa ez da orokorra. Orduan, klaro, erretzeari utzi iezaiok, ze gertatzen ari da hemen. Urrengo esaldiak ezagutuko dituzue, kantetatik datozelako, ez da? Kantazak euskalduna, kantazak irarrira, Euskal Herria guzain, haupa gizona jaikin mutil abesti osoa, hau duk humorea, ezagunak bai, ez dago, izango da kasualitatea, abestietan ez aurkitzea inoiz, hau dun humorea edo Euskal Herria dina guzain, ez da gertatzen, ez? Ez da agertzen, esango dut evidentea dena, baina femeninoa ez da inoiz hartzen orokor moduan. Bueno, eta zera errefrau horretan, ez atzotitz horretan, emaileari emok, egileari egiok. Polita, baina gizonei gizon bati zuzendua, ez? Horrelako adibideek adierazten digute, ziurazki, maskulinoa euskeraz erabiltzen dela orokor moduan, ere bai. Naiz eta printzipioz ez dagoen horretarako, ez dauka ezaugarri hori, ez da? Bueno, eta ez da momentu honetan, nik uste dut beste arreta batekin ari da hau aztertzen, eta orain kanpaina bat egin behar bada bilatzen dira moduak hori ez egiteko. Batzutan abestiak eskolan irakatsi behar direnean hitz batzuk aldatzen dira, eta esan beharrean asmazak Donostiako plazan, baina esaten da asmazak,
orduan, bueno, nik uste dut ja, honetan ari gara arreta gehiago jartzen. Bueno, eta gero, badakigu, estrategia bilatzen ari direla, eta haietako bat da, Antxono Lariagak asmatutakoa, badakizue, Sakelizut izeneko komikitira bat argitaratzen duela berrian egunero, eta protagonistak Sakelizutek irakurleari hitz egiten dionean, irabiltzen duen itanoan elkartzen ditu bi antzizkiak, maskulinoa eta femeninoa. Dunk, ez duk, ez dunk. Gaitizten, ez gaitizten biak. Eta horrek arrakastapur bat izan du, eta gogoratuko duzu, goazen Mank programa, edo Angel Alkain egindako elkarrizketarian Arrapazank, edo, bueno, hau ez da ahoskora pasatu, eta ziurazki ez bada helburu humoristiko batekin, ez da erreza pasatzea, baina idatziz aurkitzen dugu erregistro informalean batez ere. Honek adierazten du egonezin bat dagoela. Batzuk konturatzen direla argitzailea ez denean ezaguna, maskulinoa erabiltzea ez dela egokia, ez? Horren kontzientzia badagoela. Eta jakina da, itanoa galera prozesu bat pairatzen ari dela, eta esparru, eta zonalde askotan galtzen ari da, galdu da, edo galtzeko prozesu horretan parte bat galdu da, ez osorik, eta galdu den partea zen izan da, femeninoa nagusi, ezta? Eta batzutan, erabiltzen dira, menperatzen diren forma maskulinoak emakumeekin. Batzuk ari dira esaten neutralizazio prozesu bat gertatzen ari dela, eta forma femeninoa galdu dira, eta maskulinoak hartzen ari direla sistema osoa, ezta? Momentuz, itano osoa, sistema osoa menperatzen dutenek entzuten badutea, inezka ekarezak soka hori zaldatzen dira, ezta? Ikusiko dugu honekin ze gertatuko den momentuz, nik uste dut erakusten duela maskulinoak daukan joera orokorra hartzeko euskaran ere bai, ezta? Bueno, utziko dut beko partea, denbora baldin badaukat gero, argilduko diot. Bueno, animaliekin batzuk esaten dute, animaliak euskeraz beti tratatu dira maskulinoan, ez badago oso argi edo ez bada markatu nahi emea dela, ez? Bueno, itanoaren kajoia utziko dugu, eta joango gara beste batzuk irekitzen. Gizon hitza. Galdetzen dizuet, gizona zer da? Gizasemea edo pertsona, edo biak? Nola ulertzen duzue, zenak zer esaten dizue? Biak? Ez, batez ere gizasemea, ezta? Bai? Nik esango nuke hor gaudela, batez ere hiztegietara jotzen badugu hiztegiek esaten dute gizon hitza dela, gizakia lehenengo eta gero gizonezkoa edo gizasemea. Orduan, baina hiztun moduan gauza hauek arraro gelditzen zaizkigun. Auzo horretan 5.000 gizon bizi dira, hau gizon, hau ezin da ulertu pertsona moduan, ez? Baina hau bai aurkitu dute zer egunkari batean. Non daude ideia handiak eta sakonak dituzten gizonak, eta asmoa ezen gizonezko hitza erabiltzea, baizik eta gizakia edo pertsona, ez? Bueno, eta gero abestietan ere badaukagu erabilera hau, gogoratuko duzue izarren hautsa adibidez abestia, ezta? Gizonen lana jakintza dugu, gizonak badu inguru latz bat, eta uste dugu asmoa, Xabier Leteren asmoa zela pertsona edo gizakia erabiltzea eta ez
gizona, ez dakit zuek nola ulertzen duzuena bestia, ziurazki horrela ez da. Ziurazki, ere bai, Elizaren hizkuntzak eragina izan du, ez, poeta batzuen formulazioetan. Bueno, nik uste dut hemen bai gomendatu daitekela, zuek nola ikusten duzuen, gizona zentzu espezifikoan erabiltzea eta ez modu orokorrean edo generikoan. Emakumeek bere burua hori ikustea oso zaila da, gizon. Gertatzen da, hombre hitzari gertatzen zaiona gaztelanian, ez da? Bai. Euskaraz protestu zabetan nola batzen noria, asungarren edo ezarragan edo da? Ez dakit horren beste, Sabi, zuk badakizu? Ez, norbaitek daki? Diote, ekarpena egin aldigun norbaitek. Ni ari naiz momentu honetan, aztertzen gaur egungo erabilera eta interesgarri izango litzateke bai, ikustea bilakaera zein den. Bueno, gizartea edo jendartea, zer esaten duzue? Zer nahiago duzue? Temazo, Vale. Bueno, nik ez dut esango zer nahiago dudan, zuek ea etzaidan nabaritzen, bale? Non dago gakoa, ez? Gai honetan pentsatu dutenek, beste batzuk ez dute igual asko pentsatu, baina ikusten dute batzuk horrela erabiltzen dutela eta beste batzuk bestela, eta horren arabera, segun ze taldetan kokatzen naizen ni, honela edo bestela, ez? Baina pentsatu dutenek ikusten dute, horiek bi jarrera agertzen dituzte, ezta? Bat, kontra, giz erroa generikoetan, hitz orokorretan erabiltzearen kontra, zergatik esaten dute. Klaro, giz agertzen da zentzu orokorra duten hitzetan, baina baita espezifikoa dutenetan ere bai, eta orduan, hemen dago gizakia generikoan. Gizakia, gizartea, gizadia, giz hitz orokorretan, generikoetan. Eta bestela dago espezifikoetan, giza semea, giza gaixoa, giza joa, gizakotea, hauek guztiak daude gizonezkoekin lotuta. Orduan, giz erroa, non daude emakumeak hor, giz erroa ezin da erabili, zentzu orokorra daukaten hitzetan. Hori pentsatu dutenak saiatzen dira giz osagai hori saihesten eta beste alternatiba batzuk bilatzen dituzte. Eta orduan gizakia esan beharrean, jendea, edo pertsona, edo laguna, edo jendakia. Gizartea esan beharrean, jendartea, sozietatea, gizon emakumeak. Gizalegea ez jendetasuna, gizaldia ez belaunaldia. Giza eskubideak ez humano, edo soziala, edo eta bar. Alternatiba hauek guztiak hor daude, baina batzuk zaitasun batzuk badituzte, ez? Eta, batzuk gauza da gizakia eta beste bat da jendea eta jendakia. Eta hitzoiek zentzu kolektiboa dute, ez? Orduan ez dirudi erabat baliakideak, ez? Edo gizartea ez esatea eta jendartea esatea. Batzuk esaten dute, jendarte hitzak talde txikia esan nahi du. Baina egia da, jendarte, erabileraren poderioz gerota gizarteago dela, ez? Ikusi dugu, nola gerota gehiago erabiltzen dela eta gerota, ohikoa dela, ez da, ez du zarata hori ateratzen, ez da? Giz, humano, hitza latineko homo hominiz hitzetik dator,
eta hitz hori latinez etzen gizona esateko zegoen bir, baina bir desagertu da, gelditu da, gero gaztelanian virtuz, virilidad, baina eta homo kartu zuen leku hori. Eta homotik etorri da gaztelaniara hombre eta frantsesez hom. Orduan, begira, zentzu handirik dauka giza ez erabiltzea eta humano, erabiltzea, ez dakit ondo saltzen ari naizen, humano dator, homotik, eta homo horretatik etorri da gaztelaniaz hombre frantsesez hom. Bueno, arazori gabe erabiltzen dira pertsona, laguna, sozietatea, soziala, gizon, emakumeak, belaunaldia, jendetasuna, baina beste batzuk, oraindik ez dira erabat baliakideak, zailtasun batzuk izan ditzaket, ezta? Eta, gero beste batzuk, honetan pentsatu duten beste batzuk, esaten dute hitzek haien bidea egiten dutela, eta formak eta esannahiak aldatzen joaten direla, eta beste garai batean esannahiak eta formak beste batzuk izan dira, eta hiztun arruntek, filologoak ez direnak, hizkuntzalariak, hizkuntzetan ikerlariak ez direnak, ez dira horretan kontziente. Haiek ez dituzte hitzen etimologiak eta bilakaerak ez dituzte ezagutzen, hori guztia opakoa da, eta ez badago oso agerian, ez du arazorik sortzen, ezta? Behiko adibideak ekarri ditut, ez dakit, egun baten izango dugu euskeraz hiztegi etimologiko bat izango, bajua, eta jakingo dugu egia den erdara hitza datorren erdi era konposaketa horretatik erdiera. Konturatzen zaret, ezta? Euskara da era osoa eta beste hitz egiten dutena zer da? Erdiera, ezta? Hala balitz gaur zenbat hiztun dira kontziente beste hizkuntzei edo gure albo hizkuntzari deitzen diogula erdiera. Gutxi ziurazki, ezta? Hizkuntz askoren izenak eta herri askoren izenak dira nahiko etnozentristak, eta hau izan daiteke beste adibide bat, nork daki gaur egun hori bertute hitza latinezko virtus aipatu dut, hor dago bir gizona, zer da virtus latinez, gizonari dagokiona ekimena, ausardia, baina forma eta esan nahia onda aldatzen, eta horrelako hainbat adibidez, hiztun arruntak ez dira filologoak eta hitzaren forma ez bada oso argia, normalean ez du zailtasunik sortzen zuetako bakoitza ari da pentsatzen non kokatzen den, edo non egon den kokatuta orain arte. Niri nabaritu zait zerbait? Ez. Pista bat emango dizuet. Bi argudio aurkeztu behar badituzu, non kokatzen duzu zurea? Zer egingo zenukete zuet? Bukaeran, aski, baina da ez. Eragin nahi baduzu apur bat, non usten duzu bukaeran, ezta? Nik gizartea erabiltzen dut. Niretzat ez da arazo bat, baina entzuten ari naiz batzuentzat badela eta ikusten ari naiz zer gertatzen den. Momentu honetan, adibidez berria egunkariak gizartea hobesten du, baina zutabegile askok jendartea erabiltzen dute. Horrela aldatzen dira hizkuntzak. Jendeak innovazioak egiten dituelako eta azkenean berrikuntza horiek gelditzen direlako, ezta? Joango gara ikusten zer gertatzen den. Bai, beste kajoi bat. Generoa duten izenak, da multzo edar bat, begira nolakoak diren. Animaliak izendatzeko.
Horatzean ikusten dira letrak, bai, hor dana ez esateko, ez da? Behorra zaldia, ardia, aria nahi duzuna. Pertsonei erreferentzia egiteko, gizalaba, emakumea, Andre Gaia, gizasemea, zenarra, motila, jauna, zenidetasuna adierazten dutenak. Ama, mona, izeba, aizkarreba, aita itona osaba, nahi du horiek, ez? Guztia. Gero, horien eratorriak, Ama Virginia eta Santua, Alaba Bitxia eta Pontekoa, jarduera jakin batzuk, monja zerora, etzeko Andrea, sordina inudea, prostituta eta beste sinonimo, eta ez horren sinonimoak puta emagaldua ordanga, erreginan eskame anderina maistra, lekaidea fraidea paisea, erretorea aztia, erregea morroia maizua, eta zenidetasuna adierazten duten bi lau hitz horiek, auzo hizkuntzetan bi dauden tokian, ez? Nebarreba, aizpa eta naia. Eta hauek dira guztiak. Genero biologikoa nonbaitez, eta jarduera jakin batzuk agertzen dira hor, eta gehiago ez ditugu agertzen dira, ez dira horren beste, ez? Zer gertatzen da hauekin? Generoa daukaten izenek, begira nola egiten duten plurala, ez? Elkarrekin, seme-alabak, neska-mutilak, Andre gizonak, jaun Andreak, bai? Eta zer gertatzen da hemen? Ea zuek detektatu duzuen batzutan izen maskulinoak erabiltzen direla plural hauetan orokor moduan. Detektatu duzuen inoiz? Adibide batzuk, hauek dira nik entzun ditudanak. Zenbat seme dituzu? Eta ideia ez da mutilen inguruan galdetzea. Seme-alaba izan beharrean zenbat seme dituzu. Edo kaburu hori triste dago ez duelako semerik. Eta da ez duelako kumerik, ez? Hau duela gutxi entzun dut. Gurasoen arretari gabe mutikoak ez daude ondo. Baina esan nahi zuena zen gaztetxoak, neska-mutilak, edo egun batean denak izango gara agureak. Baina ez zuen esan nahi danak izango garela gizon zarrak. Agurerikote bat zaintzen dut, baina ziren emakume bat eta gizon bat. Hau, gero eta gehiago entzuten dut nik, eta igorleak ez dira beti euskaldun berriak, ez? Zango nuke, igual apur bat orokortzen ari da, ez da? Multzo honetan dauden izenek eskatzen dute maskulinoa eta femeninoa elkartzea, baina hemen ere ikusten duzuenez, maskulinoak egiten du orokorraren rola. Femeninoak ez du inoiz hori egiten. Euskaraz ere maskulinoak hartzen du, baina hau, begira, ausartzen naiz izatera gaizki dagoela. Seme da maskulinoa, eta maskulinoa euskaraz ez da orokorra, eta seme ez da ondo. Bai, orduan, hemen daude beste, begira hau ekartzen dizuet, karo, zer besti polita ez, araban bagare, eta bar, baina, karo, momentu batean esaten du, guztio gara euskaldun, guztio kanaia gara. Euskaldunok kanaia gara, ez da, zer gara euskaldunok, gara nebarrebak, ez? Orduan, hor dago, joera hori, noizean behin azalat eratzen dena ez da, maskulino arokor moduan erabiltzekoa. Batzuk oso arretatxoa dira, eta kontuan dizibiltzen dira begira, Jolanda Arrietak zer erabiltzen duen, subentzioen morrontzan eskametza erabiltzen du. Konturatzen zarete, horraino eltsenzelako finezia berak erabiltzen duena, ez? Morrontza bakarrik ezin dezan, morroi maskulino moduan ulertzen duen eta eskametza. Hau da apur bat sofistikatua, ez? Baina ziurazki esan dezakegu nebarrebak izan behar dugula eta esan nahiak maizu maistrak eta ez maisuak, errege katolikoak eta ez errege katolikoak, eta, alkate jaun guztiak ez eta alkate jaun Andre guztiak, horraino, nik uste dut, aurkitu nuen liburu batean eta galditu nintzen gu,
ze adibide borobila, ez da, liburu honetan belaunaldi, aitonengandik gurasoengana eta gurasoengandik semeengana jasotako elementu ipuin kontu eta istorioak agertzen dira. Ikusten duzuen maskulinoak nola ari diren lekua hartzen, ez? Bai, nik uste dut hau oharkabe etzaigula pasatzen, baina bigarrena, bai? Aldizkari batean zutabegile batek esaten zuen euskaltzaleok erresistentzian maisu eta nagusitzen kale. Baina maisu maskulinoa da. Baina ez da iruditzen hau oharkabe pasatuko zitzaigula. Ez? Bai. Bai. Hau, dana ezin dugunez ikusi. Baina, zergatik aiton amonak, aitamak, osabaizebak, amazemeak, aitalabak, zergatik orden horretan eta inoiz ez beste ordenean. Bai? Bueno, badago irakurri dudan azalpen bat, ez? Eta da, zilaba gutxiago daukan hitza aurrean doala. Eta zilaben kopuru berbera daukatenen artean nik beti aurkitu dut maskulinoa aurrean. Aiton amonak, aitamak, osabaizebak, salbuespen bakar batekin, agian zuek beste kasu batzuk jakingo dituzue. Gizon Andreak eta Andre gizonak. Hori kenduta, zilabaen kopuru berbera berdin badago, maskulinoa aurrean. Bai? Eta batzuk ari dira araua hausten eta ari dira esperimentatzen. Eta hor dago, handaude, adibidez, honintza iruretaren erabilerak, ez? Amona aitonen prestutasunaz hitz egiten du, edo amona aitonaz betetako parkeak, Idurre Eskizabelek hitz egiten du alaba semez, Asier Lopezek hitz egiten du alaba semeen izenaz. Igorle feministak dira, normalean, horrelako erabilerak egitera animatzen direnak, ezta? Eta hemen, zen lehen esan dudan bezala, zidazki ulertu dezakegu hizkuntzak dinamikoak direla eta jendeari dela probatzen, esperimentatzen, ez? Eta ikusiko dugu, erabilera hauek noraino eratzen diren, ez? Ze arrakasta duten. Emakume gizonak ari naiz aurkitzen azken aldi honetan komunikabideetan. Bueno, jauna hitza maskulinoa da. Noski, abesti hau ezagutzen duzu, baietz. Bai, bada tradizionala, ekitaldi unkigarrietan erabiltzen dena, ez? Eta jendea zutik kantatzen du, ez? Eta begira nolakoa izan den orain arte, ez? Duela 2 urte egon da hor aldaketatxo bat. Agur jaunak agur terdi. Karo, hau kantatzen dugunean, konturatzen gara jaunak hitzak ez dituela bezarkatzen emakumeak eta gizonak, ez? Ez da oso inklusiboa beste zentzu batean ere. Gero, irakurtzen baditu hurrengo esaldiak, ez? Danak jainkoak inak dire. Bueno, nik uste dut gure kolektiboetan ezin da hau guztia esan, en fin, konturatu gabe, ez? Duela pare bat urte, EHUko ekitaldian beste bertsio bat entzun genuen modu honetara. Agur jaunak eta Andreak, agur terdi, danak berdinak einak dire. Ja ez gara denak jainkoak inak, baizik eta danak berdinak inak. Eta, bueno, begira ze gertatu den, nik adibide hau erabili dut urte askotan zehar, hitzaldietan, eta batzuk esaten zuten, nola aldatuko dugu, horren tradizionala den abesti bat kantatu duguna horren bestetan, eta gauza batzuk ezin dira aldatu, ez? Duela pare bat urte,
hau bertsio hau agertu zen, eta nik esango nuke orain oso zaila izango zela erakunde batek aurreko bertsioari eustea nabarmenduko litzatekelako. Ja bertsionen ondoren, aberze nora ausartzen den orain hau esatera, kantatzera. Eta ez da ezer gertatu, ez da hau kantatu zen, eta ez zen ezer gertatu. Osa, posible da, aldaketa batzuk egitea posible da. Hau ere ez da hori darako, ziurazki ditzun artean egongo da, baten bat nirekin ados egongo ez dena, eta hitz egin dezakegun horretaz. Beste kajutxo bat, za bukaerako femeninoak. Alkateza bai, alkatea, alkateza, emakume batenean, zubereran za existia, izen femeninoak osatzeko erabiltzen da, eta, hor hartu dira mailegu moduan nahi baduzue, behan daude hainbat adibide, eta azpimarratu ditudanak dira euskaltzaindiak onartzen dituenak. Jainkosa, badeza, dukesa, printzesa. Baina gero, alkateza, aktoreza, idazleza, langileza, batzutan entzun ditugu eta irakurri ditugu. Esan behar ditugu, alkateza. Ziurazki ez. Zergatik esan behar dugu alkateza? Alkate hitza ez da maskulinoa. Generoa daukaten hitzak esan ditut da. Beste guztiek ez dute generorik. Alkate hitzak ez dauka generorik, ez da maskulinoa. Beraz, ez dago beharrik feminizatzeko. Alkate hitza da denentzat, ez? Eta gainera, feminizatzen badugu, bero gauza gertatzen dira, pluralak zaindu behar dira, noski, alkate, alkatezak, eta alkate bihurtzen dugu maskulino, ez? Alkateza erabiltzen badugu, alkate bihurtzen dugu maskulino. Euskarak ez du behar. Ez dago bere zirazki espirituan, ez da? Orduan, ez erabiltzea za bukaera. Eta markatu nahi badugu femeninoa dela, orduan esan behar dugu. Emakumezko aktorea, edo emakume alarguna, edo neska dantzaria, edo gizon dantzaria generoa aditzera eman nahi badugu, egin behar dugu, ez? Orduan, Edurne Perez alkateak museo berria inauguratu zuen. Eta aktoreza onena ez, emakumezko aktorea denaren saria Kidmanek jaso zuen, adibidez. Beste kajutxo bat. Gaztelaniatik maileguak. Eta mailegu hauek hartu dira atxizki femeninoarekin eta guzti, aldaketari gabe, ez? Haien artean adjektiboak eta lanbideen izenak daude, eta gehienak ahozko maila informalean erabiltzen dira. Pentsatu ea hauek txertatuta dauden zuen eguneroko erabileran. Tipa, novia, nerviosa, kapritxosa, guapa, lista, tonta, txata, rubia, maja, alta, simpatika, txotxola, botola, boiera. Entzun dituzu inoiz? Hori txertatuta, ez? Dekana, notaria, tutora, presidenta, konsultora, filosofa, antropologa, funtzionaria. Eta hauek, erabiltzen ditugu? Zer gertatzen da? Zeguk badakigu, lanbidean izenak ez direla hauek, baizik eta dekano, notario, tutore, presidente, kontsultore, filosofo, antropologo, funtzionario. Hemen zerbait gertatzen da, eta azalpen posible bat begiratzen izan daiteken, ezta? Euskaltzaindiak ezarri dituen lanbide izen ugarik gaztelaniako hitzen forma berbera dute.
filologo, filosofo, antropologo, geologo. Gaztelaniaren genero maskulinoaren o atzizkia eta guzti. Filosofoa ezarri du euskaltzaindiak eta ez filosofialaria. Filologoa eta ez filologialaria, adibidez. Eta, klaro, lehen esaten genuen bezala ez da, euskaldunak elebidunak gara, eta, klaro, filologo hitza gure gaztelaniaren sisteman maskulinoa da. Orduan, euskeraz ere ez dugu femenino moduan sentitzen filologo. Eta kaleko erabileran, era femeninoagoak erabiltzeko joera daukagu, ez? Itxura maskulinoa duten formak saihesten ditu. Begia ze gertatzen ari den momentu honetan, agian horrelako informazio bat aurkitu aldugu. El 6 de octubre se celebrará el segundo encuentro de decanos y decanas. Claro, ya dekanos bakarrik, baina gaztelaniaz urriaren 6an dekanoen bigarren bilera egingo da. Ikusten duzue, hemen dago hori gaztelanian saihestu nahi duguna, bilatu nahi dugu modua badana esateko ez, baina hemen eta, modu ez oso kontzientean ziurazki deserosotasun txiki hori agertzen zaigu erabilera hauetan ez, dekana, notaria, filosofa, filologa. Batzuk esaten dute aukera galdu bat izan dela, ez beste hitz batzuekin euskaltzaindiak bai aukeratu zituen hizkuntzalaria, zientzialaria, baina hitz batzuk ekarri zituen zuzenean gaztelaniatik maskulinoa txerratatuta, ez? Eta horrek gure euskararen sisteman ere, hor gaude estrategiak bilatzen edo, ez? Hau ere eztabaidarako. Urrengo kajoia, ezabatu esan dudan guztia, eta orain asmakizun bat entzun duzue. Ez esan ezean, batzuk badakizue ja, ze WhatsApparen bidez heldu zaizue. Ea gai zareten, isilik egoteko. Ze ingelesez funtzionatzen du, gaztelaniaz ere bai, eta euskeraz ere bai. Aita semeak motorrez doaz, istripua izaten dute eta aita bertan hiltzen da. Semea larri zaurituta geratzen da. Ambulantzia batek ospitale hurbilenera eramaten du eta handenak hasten dira zirujauaren bila. Zirujauak oio egiten du gaztea ikustean. Ezin dio ebakuntzarik egin, nire semea da. Asmakizuna da txaitasun txiki bat dagoelako. Ikusten duzuen non egon daiteken zaitasuna, hemen dago zaitasuna, zirujauaren bila. Eta begira, hau da gaztelaniaren asmakizun baten itzulpena. Duela markada batzuk asmatu zen, egin zen, Álvaro García Meseguerrek egin zuen, eta irakurriko dut gaztelaniaz. Un padre va en moto con su hijo, tienen un accidente y el padre muere en el acto. El hijo queda malherido. Una ambulancia lo lleva al hospital más próximo y allí todo el mundo busca al cirujano de guardia, quien al ver al muchacho exclama: no puedo operarles, mi hijo. No zegoendakoa. García Meseguerrek esaten zuen. Claro, jende asko harrituta gelditzen da eta esaten du. Nola egongo da zirujaua, izango da zirujaua mutil horren aita motoristripuan hilbazen, ez? Hemen dago, hilbazen. Karo, berak horrekin zer esan nahi zuen. Esan nahi zuen, maskulino orokor baten atzean, generiko baten atzean, nekez irudikatzen dugula emakume bat. Hau, berak esan zuen, hau da ama, ez? Cirujano de guardia es la madre, ama, baina, karo, cirujano da
maskulino orokor bat, eta maskulino orokorreien atzean ez ditugu emakumeak irudikatzen. Baina ara non, euskeraz ez dagoela maskulino orokorrik, zirujaua jartzen dugu, eta asmakizuna izaten jarraitzen du. Orduan, ea gakoa non dagoen, badirudi ez dagoela maskulino generikoan. Eta izan ere, Kike Amonarriz ibili zen Zarauzko paseoan, asmakizun hau proposatzen, paseatzen zebilen jendeari, ikusi genuen tribuaren berbak programan, eta 7-8 laguni proposatu ziren, eta ikusi genuena izan zen, bat ere, etzen gaia izan, esateko zirujaua ama zela. Dene pentsatu zuten, ez zuten ulertzen nola zen posible hau, ezta? Eta gero, klaro, ikusten genuen jende apur bat lotxatuta ez Kikek esaten zuen, ez ama da, zirujaua ama da, eta jende, ai, klaro, nola ez dute pentsatu, ez? Guri ere, gertatuko litzaigukelina, ez da, gero, apur bat lotxatzen zarela, ez? Baina, hau ere dira, ziurazki, gure inertzia mentalak, ez? Hau ez dago hizkuntzan. Ziurazki, hau dago, honek badauka lotura gure ezagutzarekin, ez? Zera ezagutza historiko eta sozialarekin, baina hor daude gure sozializazioa, gure inertziak, ez? Hemen ez dago arazorik hizkuntzarekin, zirujaua ez da maskulinoa, euskeraz. Zirujauak ez dauka generorik. Eta badakizue zer etzaio jendeari bururatzen. Etzaio bururatzen zirujaua ama izatea, eta beste gauza bat etzaio bururatzen. Ze beste aukera bat dago ikusten duzue baietz. Zein da beste aukera? Bi aita izatea, ez? Bi aita izatea, zirujaua, begira, eta gainera, ezki zirujaua gizona da, eta aita, eta horrela izan da, zen ezake, bi gizon, bi aita. Zaila da. Momentu honetan, apur bat gaiztotuta gaude hemen gaudelako, baina probatu hau beste ingurune batzuetan, aberze gertatzen den, ez? WhatsApp hori jaso ez duen norbait, ibili da WhatsApp bat, eta han formulazioa zen, y entonces buscan a una eminencia médica, ez? Baina García Leseberrek erabiltzen zuen cirujano, eta esaten dizuet zergatik zen, ezta? Interesgarriagoa da formulazio honekin uste dut. Esan dut jada, euskarazko izenek ez dutela generorik, baina horreude gure inertziak, ez? Eta gure jakintza ere bai, ez? Izen batzuk esango ditut orain, eta zuek irudikatu behar duzue pertsona. Aber zer irudikatzen duzuen. Erizaina, zuhiltzailea, iturgina, idazkaria, zurgina, jostuna, haurtzaina, igeltxeroa, urpekaria, telefonista, sare konpontzailea, ugazaba, hartzaina, abeltzaina, garbitzailea, emagina. Zer gertatu da? Zuen burmuietan, zerbait gertatu da? Ez da ezer gertatu? Begira ze zaila den irudikatzea pertsona bat generorik gabe. Nik esango nuke ez garela gauza. Hori da gure konfigurazio binarioa, ez? Sozializatu gara mundu binario batean, non pertsonak dauden zailkatuta, emakumeak eta gizonak, eta ezin ditugu pentsatu pertsona, ezin ditugu irudikatu, generorik gabe, ziurazki. Eta orain generoa jarri diozue ziurazki lanbide bakoitzari. Baina hizkuntzak ez du horretaz ezer esaten, hori gara gu, ez da hizkuntza.
Eta izan ere, nahi badugu zehaztu, esan egin behar dugu. Andre edo emakume euskaltzainak esan behar dugu, zehaztu nahi badugu, ez? Jaun edo gizon euskaltzainak, andre edo emakume zuzendariak, gizon eta jaun zuzendariak. Zehaztu beharko genuke, ze zuzendaria ez da maskulinoa. Bueno, berriro ezabatu, esan dudan guztia, eta irakurriko dizuet, handu Lertxundiren zutabe bat, bai? Laburra da. Taxi bat hartu behar izan dut. Agurren ondoren liburu bat zabaldu dut, gidaria ez baitzen batere iztuna. Handik pizka batera taxiko telefonoak jo du. Gidariak eskulibreko telefono sistema aktibatu du. Barkatu kariño lan garaian dentzea, baina disgusto handia daukat. Gidariak urduri, ni zertan ari naizen begiratu du atzerako ispilutik. Irakurketan guztiz harrapatuta banengo bezala egin dut nik. Ikerrek dena suspenditu du, esan du telefonoaren beste aldekoak. Zerbait pentsatu beharko dugu, zuri zer iruditzen zaizu, erantzi du. Gidariari zer iruditen zaion, auskalo, izilik zerritzen baitu. Itzordu bat eskatu dut irakasleekin bihar arratsalderako, esan dio telefonoaren beste aldekoak. Eta gidariak ahoa zabaldu du estreinakoz. Bihar arratsaldean ezin dut. Azkeneko lerroa falta zaigu, hemen dago bukaeran, irakurle. Egingo nuke emakumetzat hartu duzula deiegilea, gizonezkotzat gidaria, baina nik ez dizut horrelakorik markatu. Ei, segadan erori zarete? Ez, testuinguru honetan, nik erori nintzen zerraldo, eta pentsatzen dut, hemendik kanpo ere zuek agian eroriko zinateketela, ez da? Bai? Ez? Bueno, apur bat trampatia da, Karo, hemen daude elementu batzuk pentsarazten digutenak taxista gizona dela, ez duela asko hitz egiten, ez? Ez dela arduratzen, gure estereotipoekin jolasten ari da handu Lertxundi, bai ala ez? Nora arduratzen da emakumea, ez? Baina, karo, hau, hizkuntzak ez digu esaten. Eta hau polita da, begira, euskarak aukera hau ematen digulako hizkuntza erromanikoek ez bezala ambiguotasun hau mantentzeko aukera ematen digu. Zuek irudikatzen duzue nolakoa izango litzateken testu honen itzulpena ambiguotasun hau mantentzeko? Ez da, ez litzateke erreza izango. Baina, aukera hau ematen digu, ez? Euskarak ematen digu, eta nik esango nuke momentu honetan ari dela literaturan asko erabiltzen. Eta gerta daiteke narratzaile batek gidatzea, ez, narrazio bat, eta irakurleok ez jakitea nor hitz egiten ari den, edo agian irudikatu dugu pertsonai bat, genero batekin, baina gero narratzaileak jakinarazten digu ez zela horrelakoa. Dakizue ikasturte honen hasieran ikusi zela, argitaratu zela komunikabideetan, EHUko formularioetan aukera bat gehituko zela, ez? Emakumea, gizona, ez binarioa. Hau badator, hausnarketa hau badator, orain ez naz hartuko, baina zailkapen hau binarioa emakumea gizona zalantzan jartzen ari da, filosofikoki esango nukenik, eta batzuen formulazioan deserosotasun hori ikusten da. Begira, Estitxo Izagirre, Argia aldizkariaren zuzendariak nola azaldu zuen nolakoa zen bere plantilla Argian, ez? Sekzioen generoa Argian, erredakzioan dira 10 gizon deituak. Nik ez ditut deitzen horrela, baina esan behar du zenbat gizon diren, zenbat emakume diren, baina
baina deserosotasun puntu hori agertzen da hemen. 10 gizon deituak eta 3 emakume deituak. Konturatzen zaret, ezta? Beste batzuk horrela zaitatzen dituzte, ez naz ni. Hau da nik hemen irakurtzen dudan, ezta? Eta, bueno, generoa, binarismoa, hizkuntzan gainditzeko aleginak egiten ari dira beste hizkuntza batzuetan ere bai, ezta? Duela gutxi irakurtzen genuen New Yorkeko metroan ari direla bilatzen kartelentzako, ez? Gender neutral words edo gender inclusive language. Eta esan beharrean orain arte bezala ladies and gentlemen, riders, everyone. Suedian 3. izen ordea ari dira martxan jartzen, ez? Zegoen hor zerbait eta orduan femeninoa hon, ezakitu ondo esaten ari naizen, maskulinoa gen ez binarioa. Ez da transexualentzate, ez da ez binarioa. Hizkuntza askotan, ari da momentu honetan bilatzen, nola gainditu, ez? Ez da erreza, ekarri ditut 3 adibide, ikusteko hizkuntz erromanikoetan ez dela bat ere erreza. Queer izatea, ez? Edo queer moduan agertzea, ez? Gaztelaniaz, generoaren marka saihestea zuzailera. Bakarrik esateko nekatuta nago, nekatuta. Estoy cansada, estoy cansado. Nola saihesten dugu generoa, ez? Portugesez, eskerrik asko esateko, ez? Obrigado, ez? Italieraz baita pretérito perfectoa, ez? Dago markatuta generoarekin, sono arribato. Zaten dugu, hizkuntzek askatasun ematen dutela, baina puntu bateraino. Ikusten dugu nizotago sintaxia eta morfologia ere bai, ez? Japonieran ni esateko modu asko daude, eta oso markatuta igorlearen generoaren arabera, ez? Honen alboan esan dut, euskarak errestasuna daukala, queer moduan formulatzeko, agertzeko, binarismoa ez adierazteko. Hau da, pentsatzen dut, hizkuntzaren ezaugarri bat, ez? Asimetria lexikoan. Zerrenda hau egiten denean, gaztelanian ateratzen dira, zerrenda luzea, zorro, zorra, berdulero, berdulera. Euskeraz gutxi agertzen dira, baina ekarri ditut ona, zuek ikusteko agure eta atxo ez dela gauza berbera, ez? Ez dira hitz politak, agurea ere ez. Eta ziuazki honek hitz egiten du gure gizartea, zer bai, non zarra izateak ez dauka inolako prestigiorik. Baina atxo hitza okerragoa da. Alu hitza erabiltzen da askotan, eta erabiltzen da erain moduan, ez da? Alua, alukeria, orain zakil, leku batzuetan zakil erabiltzen da tonto, mozoroa esateko, baina ez da horren eratuta, ez? Euskeraz ere, potroak izatea, horrek esan nahi du, ausardia izatea. Horren izaten da, obarioak izatea ere bai, baina ez dago horren zabalduta. Hau, beste asimetria batzuk, begira, euskaraz zer sortu dugun, maixulana, maixutasunez, naiz eta lanbide honetan nagusiki emakumeak aritu diren, bai ala ez, baina ez dugu sortu duela gutxi arte maestralana, maestratasunez, baina maisu maskulinoa da. Jaunda jabe, Marisa nire lagunari entzun nion behin, bulegoan nahi dudan egiten dut nik hor jaunda jabenaz. Eta jaun hori, ez hitzaidan opako egin, ez hitzaidan, ez?
txapelketa, txapela buruan, ibili munduan, ez dugu inoiz esan, zapia, burua, ibili munduan, maskulinoa da orokorra, Txapelketa zer da azken finean, txapela daramatenen artean lehiaketa bat, Eta berta daiteke Maialen Lujanbiok maisulan egitea, maisutasunez kantatzea, eta txapela irabaztea txapelketan. Bai ala ez? Bai. Bueno, batzuk orain, ari dira jolasten, eta ari dira esaten maestratasunez, hor dago, Elurrez Isabel, duela hilabete batzuk, Usoa Anduaga soziologoak maestraki azaldu du, ni zain dago, ea norbaitek esaten duen inoiz. Jon Maia edo Egore Lortzak maestraki kantatu zuen, esperimentu hauek noraino heltzen diren, ezta? Zera, ama hizkuntza izan daiteke kontrako adibidea, ezta? Eta batzuk esaten dut, hau ezin da esan, ez? Aitek ere irakasten dute hizkuntza. Orain esaten dugu familia hizkuntza edo hizkuntzak, lehenengo hizkuntza edo hizkuntzak. Batzuk arduratuta daude honekin, baina, klaro, ez dirute horren arduratuta honekin. Eta, bueno, edo gauza batzuk ez baditugu aldatzen, beste batzuk, ze prisa daukagu, ezta? Bueno, zainzuk nola ikusten duzuen, baina nik fosil hau onartuko nuke ama hizkuntza besteek dirauten bitartean. Badakit hau ere, eztabaidagai dela, eta gero hitzein dezakegu apur bat, begiratzen ari naiz, dana ezin dute begiratu orain, hasi behar naiz hiru gauzatxo aukeratzen zuei, ikusten duzuenez, pantai asko daude, eta horrek esan nahi du gai askotaz itxein genezakela, baina, bueno, jauzi semantikoa polita da. Termino bat erabiltzen da generiko moduan, ulertzen dugu emakumeentzat eta gizonentzatela, eta ara non momentu jakin batean konturatzen gara ezetz maskulinoa zela. Nik bilduma egiten dut, eta badauzkat batzuk, bat jarriko dizu. Gazteen aizialdia errutina hutsa da. Telebista ikusi, tragoak hartzera joan, neskekin ligatzen saiatu. Orduan, begira, gazteak uste genuen orokorra zela, eta zer gertatu da, mutil heterosexualak direla. Konturatzen zaret, ezta? Oda jauzi semantikoa. Ondo zertzen ari naiz? Bai, beste bat. Hau, nik entzun dut. Gilako aurrek ere portaera hori daukate askotan, eta aurrak orokorra ez, neskekiko. Eta orduan, hau zen mutilentzat. Bai, eta hau, begira, gustatzen zait duela gutxi aurkitu dut, artikulu hau eta bikaina da. Txinpantzeak, oldarkorrak, hierarkikoak eta lurraldekoiak dira. Bonoboak ordea, baketsuak, berdinzaleak eta begitsuak. Txinpantzeak, exhibicionistak eta oiulariak dira. Bonoboak ordea, isilak eta ia ikusezinak. Orain arte, pentsatuko zenuten txinpantzeak danak zirela eta bonoboak ere bai. Ez, txinpantzeak janari eta hemengatik etengabeko borrokan dabiltza. Bonoboek ordea janari nahi semeak konpartitzen dituzte. Baina zertaz ari gara hitz egiten, animalia guztiez edo arren taldeez? Ulertzen didazue. Ez da zaila, hemen esatearekin txinpantze arrek, eta hemen bonobo arrek, baina, iruditzen zaigu maskulinoa orokorra dela eta gainera, hitzak orokorrak direla eta gainera maskulinoak, ez? Eta, bukatzen joateko. Joango naiz. Atzotitzak ez dira oso kariñosoak izan emakumeekin. Hor dago Letizia Aristiden bilduma, atzotitzen histeria sexuarena,
hartu behar da batzada, ze bestela disgustu handiak hartu. Begira, arekin nola hasten den. Hauntza, atxoa eta emakumea teman ez ditu inork irabaziko. Hauntzak jaten den maaztia eta Andreak agintzen duen etxea antzeko. Alaba baino, seme haue, da, negargarria. Errefrauak, atxotitzak ari dira galtzen, ez, herriaren altxor hau, eta batzuk misoginoak dira, ez ditugu faltan botako batzuk behintzat ez? Aizue, inbertsioaren araua ekarriko dut, bakarrik esateko funtzionatzen duela. Begia zelako adibideak. Garmendia jaunak eta Estitxuk aurkeztu dutxet sostena. Argi ikusten da, ezta? Natalie Portman, beti bezain eder eta elegante, eta Robert De Niro errekonozitua, takata. Urrengoa, nik entzun dut, mailinguru batean, mila esker nagore eman duzun hitzaldiarengatik. Zure edertasunaz lagunduta gainera, gaiaren interesa ezen hobeto heldu zaio. Eta gero bestea, klaro, buelta ematen badiogu, arraro gelditzen da, Ramirez de Alda Andreak eta Jose Luk aurkeztu dute txostena, ez? Robert De Niro, beti bezain eder eta elegante, eta Portman errekonoz, edo mila esker Andoni eman duzun hitzaldiarengatik zure edertasunaz lagunduta. Beste ere arraro iruditu zaizue, baina igual oarkabe pasatzen zaigu, testu buru batzuta, genero aldatzen dugunean konturatzen gara, da, ikarri dut, hemen ikusten da zerbait? Ez du horretaz hitz egingo gaur, Bai ala ez? Bai. Ni duela gutxi jarri zaio izena bazik mansplaining, ez? Edo hankazabaltze maskulinoa, ez da? Eta, praktikatzen da hemen ere bai, hemen ez da ikusten. Gero aztiri badin badugu, egingo dugu, bai, itzegin nahi dut. Eguneroko ezapideak, nola agertzen dira prostitutak gure eguneroko hizkuntzan. Hemen ez du prostituzioaren inguruan hitz egingo, baina agian, eta iritsi ezberdinak egongo dira, baina agian adostasun batera heldu gaitezke, eta da prostitutek ez dutela merezi gizartean daukaten estigma hori, ezta? Baina begira nola agertzen diren gure hizkuntzan. Putada bat da, entzun duzu inoiz? Baina ze putakumea zaren, nazkatuta nauka lan puta honek. Zuzendariak puteatzen gaitu. Nire galdera da, erabilera hauek laguntzen diote estigma mantentzeari? Bai, beste bat. Ipurdia. Ez badu gustuko ipurditik sartu dezala. Zoaz zulotik hartzera, Juan Popatik hartzera. Prakak jeitzi genituen azkenik eta zertarako da aurreko zeozertarako. Bai, hau, praktika sexual hau, esan dezagun, lotuta daukagu gizon homosexualekin. Iruditzen zaizue neutrala dela horrela hitz egitea horretaz? Eta gero dago zelako marikoia zaren, ez? Hori marikoikeria da, marika azkena, hau, esaten dugu, humorez, ez? Baina, aldartek esaten zuen, ez deitu marikoia arbitroari, mesedez, hau ez da txantxetakoa. Zelako marikoia zaren, marikoikeria, marikazkena, nola agertzen da organo genital femeninoa, nola agertzen dira gure hizkuntzan, ez? Batzutan, gaztelaniaz antzeko esaten dugu. Potorro bat eginda dago. Entzun duzu inoiz, koñazoa da, txuminada da, ze alua den tipua. Denbora osoan alukeriak botatzen. Salbuespena atxorroa da. Topatu dudan bakarra, gehan zuek beste adibide batzuk izango dituzten. Baina orokorrean, gaizki agertzen direnak dira genital maskulinoak, ezta? Nik botatzen dut, agertzi ditzen zaizue.
Gero gauza bat gertatzen da, hau ideia oso deserosoa da, ze gure eguneroko erabileratik koinazo eta putada kentzea oso zaila da. Oso zaila da. Baina, ziurazki, erabilera esaten duen, bueno, erabilera batzuk egituratzen dituzte usteak eta ezagutzak, ez? Honekin ere antzeko gertatzen da, etniak eta kulturak agertzen dira behan, ez dira gure gaurko gaian, ez da? Begiratu ze zerrenda dagoen hor. Ez? Ez dakit entzun duzuen baten bat inoiz, ez? Gero daude metafora beliko eta militarrak, gaur utziko ditugu. Eta, joango naiz bukaerak. Bueno, joango naiz iztegietara. Iztegigileek esaten dute batzutan, haiek ez dutela etxetik ez ekartzen. Haiek jartzen dutela iztegian, kalean aurkitu dutena. Hau, hemen irakurtzen dugu, ezta? Baina batzutan, etxetik ekarri duzu zerbait, seguro. Hau aldatu dute gaur sartu naiz, euskal iztegian, eta aldatu duten 10 urtez, hau horrela izan da, alu eta zakil euskal iztegian. Lehenengo lerroa bakarrik begiratu, mesedez. Hemen dago gakoa, lotxariak, 10 urtez, liburuzka, zuk Ane Pedrusok esaten zuen, idatzi nuela liburuzka hau emakunderentzat duela 10 urte eta esaten, lotxariak agertzen dela euskal iztegian. Eta 10 urtetan zer egon dira hor, lotxariak, Bueno, beste batzuk, hau ikarriko dute oso potoloa delako. Bueno, da, iztegi handia. Mujer eta hombre. Eta kopiatu ditut osorik. Osea, txintik ere aldatu. Tamainak apur bat desberdinak dire egiten zaizue. Bai. Bueno, gero, ikusi behar da, zezaten duen, Gero da, mujer, hemen dago, ez? Emakumezko, eta gero ja daude adibide batzuk. Mujer de la calle, emagaldu. Mujer de la vida, emagaldu. Mujer pública, emagaldu. Ez dago aniztasun handirik. Emagaldu hitzak ere badauka, aportantigua, ez? Hor dago juizio moral bat, ez? Bueno, gizonak izan daitezke gauza gehiago. Izan daitezke, hombre de negocios, mujer de negocios, ez zerroen, ez? Hombre de mundo, hombre de paja, hombre de palabra, mujer de palabra ere, imposible. Hombre de palabra, hombre de pro, hombre del tiempo, hombre de lobo, orquesta, rana, de letriza. Bueno, hau, konprobatu dut, oraindik dagoela, hartzen bazat iztegian. Nola da posible iztegi joiek esatea, guk ez dugu ezer jartzen iztegian, zeo zertxo, nik uste dut, jartzen dutela. Bueno, eta esan nizuen, gora probatu txinai nizuela, eta 3 minutu bakarrik utxan izan. Hemen utziko du, bale, esango dut bakarrik, joango naiz bukaera arte, utziko ditugu gauza guzti. Ezke bukaeran daukat ondorio bat eta berto heltzen naizen. Vamos allá. Ondorioa hau da. Taka. Bueno, hizkuntzak ez duela behartzen esaten genuen hasieran, ez? Egokia adierazteko baliabideak eskaintzen ditu. Askatasun osoa ez dugula ikusi dugu, baina aukerak badaude eta aukerak eta hiztunak egiten du. Esango nuke ez dela beti erraza, eta ikasten ari garela. Ondorio xumeak dira, bai? Horrela utziko dituzkenu. Bueno, orain zerbait esan nahi baduzue, bai? Arratsaldeon, Lorenaz. Lehena aipatu duzu igorle feministak erabiltzen dauen hori aldaketa hori alabazen eta hori dana, hori euskaltzaindiak onartu da? Ez dakit euskaltzaindiak horretaz esan duen zerbait, eta ez dakit behar dugun. Ja, kontatu dira, Bai. Bueno, batzutan hasten zaigu hizkuntzak dinamikoak direla eta aldatzen direla hiztunok akatsak egiten ditugulako eta gauza arraroak egiten ditugulako eta haietako batzuk arrakasta dute eta finkatzen dira. Orduan, bueno, ni pentsatzen dut
Ni nago askatasunaren alde, beste batzuk igual ez dira izango, baina ni nago probatzearen alde. Geratu naiz pixkat, zergatik gero azaldu duzunen sexismoa erabiltzen duzun eta ez matxismoa. Beste, Bueno, ez dakit hizkuntzari gehiago lotzen zaion edo ni esker. Ez dakit, nik aitortu behar dut ia sinonimo moduan erabiltzen ditudala, ez dut bereizketa hondirik egiten. Eta sexismoa batzutan ulertzen dugu gehiago, ez dakit ideologia moduan, eta bereizketa hori maskulino eta femeninoa, eta matxismoa lotzen dugu gehiago eguneroko gauzatxoekin, eta gehiago emakumeak gaitzestearekin, baina nik normalean ez diot kasu handirik egiten horri, eta aitortu behar dut sinonimo moduan erabiltzen ditu dela. Bai. Botako dute, hemenikatzen horrekin horrekoan lagunatek galdera egin zelako zu gizarte eta jendarte galderarekin induzun bezala eragaletu zian emakumezko edo andrasko. Eta nik hor arte ez duen hori problematizatu eta emakume hitza berak ulertzen zuela edo aztertuta kume, emearen kumea, eta pixkate hor gutxiespena ikusten zuela eta gaiari lotuta dagoenez eta gogoratu duenez zuekin konpartitu nahi. Nik hipotesi hori entzunda daukat eta irakurrita ere bai ez dago ziur. Nondik datorren eta igual hemen batek jakingo dunik baino gehiago. Emakume, kume den edo bai entzun dut irakurri eman, ume, beste hipotesi batzuk, ni zain nago hiztegi etimologikoaren zain nago. Eta batzutan daukat bildurra edo ez dakit ez, edozin hipotesi hitzak antzekoak direlako edo osagaiak antzekoak direlako, ez dakit, nik uste dut hor daudela filologoak eta filologoek esan behar dutela non dauden horrek osagaiak zintzu diren, ez da. Bai, entzun dut hori, baina ez naz hausartzen. Momentu honetan nik dakidanarekin ez naz hausartzen esaten. Haupa, ikusten dut ego diapositiban baduzula blog bat, zero ez duzu aipatu, baina egin publizitate pixkat edo. Bikaina da. Hor jarri dut hasieran, hemen azaldu ditudan gauza batzuk hor daude, baina beste batzuk ere badaude, gai honen inguruan ez direnak, baina ez dakit ez, hor badaukat adibidez, testu bat eta titulua da Euskara queeragoa da, queeragoa da gaztelania baino. Eta, hau, azaldu dut hemen apur bat, eta gehiago igual garatzen dut, eta bai, hausnarketa batzuk jaso ditut, bai. Bai. A ber, txan, hori da. Hemen dago. Bai, hori da. Eskerrik asko. Blogean diozu, hor nire gaiak dira generoa, kultura artekotasuna, hezkuntza, dana batera, bai. Komentatu nahi nuen, aipatu duzu euskaltzaindia, hiztegia eta talakoak identifikatzen joan zaren ahala, Emakundeko liburuan aipatu zenuen, izan duzu feedbackik horrelako erakundetatik horrelako planteamenduak egin direnean, edo badakizu biderik izan duten, edo... Nik ez daukat ideiarik, ni nire kasan nabil ere, eta ez dakit ez, baina, bai ikusten dut batzutan, hor daudela pertsona batzuk lan egiten gai batzuetan, eta gero, gizartea ari da, hausnarketa egiten, eta proposamenak egiten, eta kritikak egiten, eta batzutan iruditzen zait ez dagoela, harreman
handirik, begira, ez dakit, hau ez dut aipatu, zuek badakizue izendegiarekin zer gertatu den, ezta? A ber, bilatuko dut, dago. Bueno, gai hau ez dut aipatu, ez? Omen izenak, ez? Lorea eta Arkaitz. Eta ez da gauza bat, bera, Lorea deitzea eta Arkaitz deitzea, konturatzen zaret, ez da, hori ere euskeraz gertatzen da. Edo Irati, eta bai, badakigu, duela urte batzuk, Euskaltzaindiak izendegi bat atera zuela, non bi zerrenda itxi agertzen ziren, emakumeentzako izenak, gizonentzako izenak. Eta horrek hautsak harrotu ditu, ez? Eta hemen, klaro, izendegia egin zuten bi gizonek azaldu zuten, atera zutenean, arrazoiak zein ziren. Gero, herritarrok ez du, baina gure beharrak ere baziren horiek, ez? Igual, bi zerrenda itxi eratzea, etzen momentu horretan jendeak hemen behar zuena, ez? Eta bueno, ez naz orain sartuko horretan, baina duela gutxi irakurtzen duen, irakurtzen duen berrian, Euskaltzaindiak Madrili eskatu dio malguago joka dezala izenekin. Baina, claro, Euskaltzain hauek, ez naz gogoratzen orain, Euskaltzainak ziren, begiratu beharko nuke, baina haiek esan zuten, egiten zutela hain zuzen konfunditzeko aukerarik ez egoteko. Eta orduan, hemen dago, Mikel Gorrotxategi, hori da. Eta Patxi Salaberrik azaltzen zuten, argudiatzen zuten, izenen sexu bereizketa beharrezkoa zela. Zerestela, nahasmen handia, egon zitekela justizian, irakaskuntzan, eta beste hainbat alorretan hauek dira haien hitzak, 2007an, eta baina jendea honekin, ez dago pozik, ez? Eta hau duela gutxi irakurtzen genuen, Euskaltzaindiak Madrili eskatu dio malguago, baina zer esan behar du Madrilek hemen, eta duela gutxi irakurtzen nuen, ez dakit noraino, egunkariek jasotzen dutena ala den, Madrilek Euskaltzaindiari izen neutroak ez daude debekatuta, eta posible da erabiltzea. Argudiatu zuen, malgutasun falta duena, ez dela araudia, erregistro zibil bakoitzean ematen zaioan interpretazioa baizik. Bueno, hemen, zer da hau guztia, ez da? Duan, bai, oso ondo, argitzen badiogu zu pizka bat. Bai, zertutako gai baldin badintzat. Hori esan duzu ez dala jendea beratzuenak, Euskaltzain asko negin dena eretzen aldi. Euskaltzainia hizkuntzalari ginenok kontra ginen, hasieratik. Eta pentsatzen dut, Madrileko kontu hau oso arraro gertatu dena, nirekin klasen ibili direnak badakite, aurten hitz egin dugulako horretaz, baina Euskaltzain batzuk hasi ziren kontu honekin, eta aitzakia zen Madriletik behartzen dituztela horretara. Orduan, batzuk ez erantzun genuen, hitz egin berko da Madrilekin, eta komentatu ze hizkuntza dugun, eta ze sistema den, eta bar, eta bat. Eta orduan segitu zuten Madrileko horrekin, etzan benere paperik ateratzen, legera ere jo genuen batzuk, legea hori zion, alegia ez dagoela debekatuta, eta segitu zuten, eta elur maluta onditu zen, eta azkenean bola erraldoi bat egin zen, eta orain, azkeneko momentuan ikuste dut Madrilei eskatzea improvisatu izan dela, elkarrizketa batek behartua, eta Madrilek esan duen jendeak ez zutela esan, baina, ni erabat ados nago izen zerrenda horrena desastrea da, hizkuntza laritzaren aldetik ikusetate hizkuntza analizatuta da errespetu falta handia hizkuntzarekin eta bar. Beraz, beranduegi, baina garai honean enteratzen baldin badira, edo ulertzen baldin badute ulertu behar dutenak, ia zerrendak irekitzen dituzten. Hori da, bai.
Bai, eskerrik asko. Ematen du dena argi geratu dela. Agian jarretu dezakegu orain pote baten bueltan bestela. Mila esker Amelia. Gaurko horrela interesgarri egitearen. Eta mila esker zuei urruti izanagatik, eta gogoratu apirilean badukagula 4. saioa, eta bertan ikusiko dugula elkar. Eskerrik asko.